Kerman eta katakumea. Orduan zer, orain bakarrik zaude pixuan, ez da, Itziber? Bai, Kerman, nire pixukia da kalde egin du eta ez dakipa. Asko nabaritzen dut bere falta. Sekulako saltxa agertzen zen. Igual txakurtxure mateo ekarriko dut etxera. Animalia bat etxean? Horiek bazer guztiak zikintzen dituzte. Nik aukeratu beharko banu beste pixukide bat bilatzen nuen. Bai, pixukide askok animalia baino gehiago zikintzen dute, Kerman. Gainera ez dakit beti izan dut txakur bat izateko gogoa. Ez zeuk ikusi, baina nik aldez aurretik oso ondo pentsatzen nuen. Agian alergia diezu animaliei? Susbidona, zein ezkorra zaren. Ezkorra ez. Zuhurra naiz, niri gauzak ondo neurtzea gustatzen zait, besterik gabe. Bueno, nik beti bihotzak esandako hori kasu egiten diot. Eta horrela zabiltza? Aizu, Kerman. Ara, ai ama, katu txiki bat. Ni zure tokian kontuz zibiltzen nintzen. Sorginduta egoten dira eta. Kerman! Kontuz ondoriozko esaldiekin. Aukeratu beharko banu, beste pixukide bat bilatuko nuke. Edota, zure tokian kontuz zibiliko nintzateke, esango dugu. Baztertu egingo ditugu horren bestez, aukeratu beharko banu, beste pixukide bat bilatzen nuen. Zure tokian kontuz zibiltzen nintzen, eta tankerako esaldiak. Ai, gaixoa, nik uste gozea dagoela, Kerman, joango antzara esne pixka baten bilate bern horta. Ondo da, orain txetorriko naiz, baina zuk itxaroten didazu hemen. Hemen itxaro, noa joango naiz ba. Venga. Hemen daukazu esnea. Ara. Ea katakume, etortzen zara ona. Kerman, ez dizu ulertzen. Ulertuko ez dit ba, sorgindutako pertsonak dira katu guztiak. Ea katutxo, edaten duzu dena oraintxe bertan. Sorgindutako pertsonak, zu ez sorgindutak, Kerman. Egiten didazu kasu. Zorte txarra ematen dute katuek. Baina, zorte txarra nola emango du ba, hain politxa izan da. Ai ama, nik etxera emango dute. Kentzen duzu burutik ideia hori? Oraintxe bertan, Aitziber. Aginduak emateko, era honetako esaldiak botako ditugu. Kendu burutik ideia hori. Erantzazu dena oraintxe bertan. Etorri ona. Horren bestez, ez da zuzena izango, kentzen duzu burutik ideia hori. Edaten duzu dena oraintxe bertan, eta tankerako esaldiak erabiltzea. Benetan, Aitziber agian katakumea galdu eginda, eta jabea oso triste egongo da. Nik jabea bilatuko nuke. Tira ondo da, bagoazen udaltzen gora, baina inork erreklamatzen ez badu katua niretzako. Aitziber, egon pixka bat. Zer da orain? Etorri ona. Bai. Agian kaleko katua da, Nik kontu zibiliko nintzateke. Gaixotasun pilo bat transmititzen dituzte hauek. Kerman, ere bat goikarri jartzen ari zara. Lehenbizi jabea triste ongo dela, gero kaleko katua dela, barain nire katakumea da takitxo. Ondo da, baina etxean sartu aurretik nik garbitu egingo nuke. Ziur arkakusoz josita dagoela, eta txertua ipini noski. Eta espero dut ez dela gaixorik egongo, bestela... Ja, eta nik espero du zuk 7 bizitza izango dituzula katuek bezala, ze bat galtzeko arriskuan zaude oraintxe bertan. Ikusten sorgindu zaitu dagoeneko. Ai, Kerman! Ondoriozko esaldiekin nahaztu da gaur Kerman Donostian. Aukeratu beharko banu beste pixukide bat topatuko nuke. Edota zure tokian kontu zibiliko nintzateke esaten dela ikusi dugu. Aukeratu beharko banu beste pixukide bat topatzen nuen, zure tokian kontu zibiltzen nintzen eta era horretako esaldiak baztertu egingo ditugu. Bestalde, aginduak emateko honelako esaldiak erabiliko ditugu. Kendu burutik ideia hori. Edan ezazu dena oraintxe bertan. Horien tokian gaizki izan da egongo dira, kentzen duzu burutik ideia hori, edaten duzu dena oraintxe bertan. Horixe gaurko ikasgaia, zuek beti esaten duguna. Honekin edo harekin, baina egin.